Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen aizate, super sekretuan martxan jartzen, espero dut baietz. Egon alzea inoiz hola konzentratuta gauza bat egiten, berdintzait marrasten, eskulan bat egiten, edo zein gauza astu egiten zehala zure amaz ere, zure gorputzaz eta denetaz astutzen zehala, ba hori oso kualitate ona da. Jakin nahi duzu zergatik? Gelditu bideo hau ikusten aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia derronetan dituzula zure bizitza sortzeko sekretu guztiak. Ez itxoin eta hartu. Momentu horretan, hortxe konzentratuta gaudela eta oso gustora gauza bat egiten, astu egiten gea gure gorputzaz, denboraz, inguruneaz, eta badakizute hori da sormen momentua. Sormenaren ateak irekitzen dira. Eta hor, iristen bagara horrelako egoera batera, posible da gustoko ez duguna ikustea eta nahi duguna sortzea. Hor lasai asko behatu dezakezu, gustoko ez dezuna, molestatzen dizuna, eta pentsatu dezakezu ze ideiak dituzun eskolari buruz, laguntxoi buruz, gurasoi buruz. Hor, aukera berriak imagina ditzakezu. Demagun oso lotxatia zehala eta asko kostatzen zaizula eskolan, gelan, eskualtxatzea eta zerbait elkarbanatzea. Irudikatu dezakezu sentimendu osoarekin nola altxatzen duzun eskua, ederki adierazten duzun ideia eta denak arretaz eta atseginez entzuten zaituztela eta irakasleak oso harro begiratzen dizula. Zaila egiten bazaizu hori irudikatzea, erresa duzu ereduak begiratzea. Zure klasean seguro lotxagaberen bat, komila artean, egongo dala edozein momentutan edozer gauza esaten dula. Ez duzu hori imitatu behar, baina izan daiteke fijatu zaite nola egiten duen adibidez Ander lotxagabeak, zure gelan dagoenak. Eta eredu hartu dezakezu nola adierazten den bera. Beraz, zuk nahi duzun hori jada egiten dakiten ereduetan fijatu zaite eta irudikatu ezazu zu zeu horrela zarela edo hori nahi duzun ura egiten duzula, xehetasun guztiekin, emozioarekin eta sentimendu guztiarekin. Nola sentitzen zean hori egiten ari zen bitartean eta ondoren. Barruko pentsamenduen mundua kanpoko errealitatea bezain egiazkoa bihurtzen da. Horrela sentitzen duzulako gogoratu gure garunak ez dula bereizten fantasia eta errealitatearen artean. Esperientzia bat bezala almazenatuko du buruak. Eta egia balitz bezala hain erreala sentitzen duzu, zure garun subkontzienteraino iristen dela eta programa berri bezala ezar dezakezula zarra kendu ostean. Harro sentitu zaite zer sortu duzun. Behin eta berriz egun ere hori bera bizituta, berehala kanpoko realitatean egiteko gai izango zea. Eta eskertuta sentitu. Zure lotxa desagertuko da eta gai izango zea kanpoan egiteko. Libre eta boteretsu sentituko zea, etzaidazu sinistu, konprobatu ezazu. Eta hemen bueltan itxarongo zaitut zure komentarioekin. Aurrera super familia eta super txikiak. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, martxa, ban, ban, txik, txiki, ban, ban,
bueltak eman.